inoiz baino herri gehiagoren artean antolatu da Euskaraldiaren 4. edizioa. Eta benetan berri pozgarria da honetan. Ederra izan da ikuste Euskal Herriko txoko ezberdinetan Euskaraldiarekin loratu egin direla. Ederra tokian toki sortu den mugimenduaren lekuko eta bide lagun izan garelako. Herri eta auzoetan ekitaldi handana antolatu dituzte eta horrek ekarri du Euskaraz hitz egiteko aukerak biderkatzea 11 egun horietan ere. Dakizuen bezala urtaro aldaketa oso ondo baloratu dute batzordeak, horrek aldartean eta giroan onura ekarri duelako. Herri askotan izen emateak baino txapa gehiago banatu dira. Horrek erakusten du datuek esaten dutena, baino jende gehiago dagoela Euskararen erabileran jauzi bat eman dadingoz. Hala ere, nahi baino txapa gutxiago ikusi ditugu kalean, onartu behar dugu eta hau aztertu beharrekoa da. Zergatik pertsona batzuk txapa hartu bai, baina gero janzten ez duten. Izan ere askotan aipatu dugun moduan, txapa ezinbesteko elementua da ariketa modu eraginkorrean egiteko. Dena dela, uste dugu, orain arte iritsi ez garen herritar geruza batera ere iritsi dela urtengo Euskaraldia. Euskararen erabilera berriz ere erdigera ekartzea lortu da ariketak, eta izugarria esan da berriz ere ariketak lortu duen mugimendua. Orain guri aurrera begira jartzea dagokigu, ariketaren inguruko balorazio sakonagoak egin, eta hurrengo Euskaraldiak hobeagoak nola egin ditzakegun pentsatzeko garaia.